2010ko apirilean telebistak utzi egingo dio bere jaiotzatik izan duen formatuan emititzeari eta estandar digitalaren bitartez emititzen hasiko da. Une horretan, itzaltze analogiko famatua gertatuko da. Katek guztiek zintei eta magnetoskopioi agur esan beharko diete eta euskarri digital berriak besterik ez dute erabiliko. Beraz, hasia da dagoeneko digitalizazioaren lasterketa eta kate hau Euskal Telebista ez da atzean geratu. Esku hartan ditugu hemen lehen erabiltzen genituen zintak. Zinta hauek azken batean dia domestikoan itxura daukatenak, antzerako karakteristika dituzte, baina profesional mundurako garatuta daude, ezta? Eta orain gaur egun ja ditugu memoria estado solido ditzutenak, ezta? Egoera solidoko memoriak. Hauetan zuzenean imaginak gordetzen dira formatu digitalan, fitxategi formatuan, eta hauek gero erabili ditzakegu gure infrastrukturetan zuzenean. EITBko ingeniariek partez sortutako software bati esker, irudi eta soinu digitala zerbitzarira garraiatzen da automatikoki. RAK gelan gaude, egoitza berriaren bihotz teknologikoan. Ona iristen dira eraikin berrian instalatu diren 600 kilometro kable. Zerbitzari hau mugimendua duten irudiekin lan egiteko bereziki diseinatuta dago. Etxeko ordenagailu batek bataz beste 80 gigabaiteko edukiera badu, hau 14 terabaitera iristen da. Beraz, ia 180 aldiz handiagoa da. Dano dugu ofimatikaren kasua ez da, ezin ditugula fitxeroak zabaldu Windowsen besteak edo beste lankideak itxi arte. Kasu honetan aldiz, grabatzen hasi ahala, behian ditugun kazetari lankide guztientzako prest dago informazio hori. Berdin da izan 5, 10, zein 100 lankide. Metalezko kaiola honetan 2003 urtetik honako albistegiak eta irailetik aurrera ekoiztutako eduki guztiak gordetzen dira. Infrastruktura nagusia zuntz optikoa da, eta honen bitartez kazetari guztiek joal izango dute zerbitzari nagusira, edukiak dauden zerbitzari nagusira. Miramonen o beste edozein egoitzatan egon daiteken beste kazetari batek bertako edukietara joal izango du bertan balego bezala. Izan ere, EITBek zuntz optikozko sare bat du zerbitzariaren edukiak Donostiara eta Gasteizera bidaltzeko. Donostiara segundoko 2 gigabaiteko abiaduran bidaiatzen dira datuak eta segundoko gigabait bateko abiaduran Gasteiza. Sare honek zerbitzaria edizio postuekin lotzen du, kazetariek beren bideoak munta alditzaten. Edukiak emititzeko prest daudenean ona bidaltzen dira, jarraitutasun kontrolgunera. Hau da, ekoizpen prozesuaren amaiera. Telebista seinalea etxeetara bidaltzea besterik ez da gelditzen. Antena hauek, EITBren egoitza ganetako eta bandera asko errepikagailuekin konektatzen dute, eta handik Euskal Herri guztira igortzen da seinalea Itelazpiren sarearen bitartez.